Herri honen eztarritik ateratako irrintzi bat, hori da korrika. Euskarak behar du ezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nervio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz bustitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz. Individualismoa indartuz doan garaian, egin dezagun euskara kolektibo bat, denon artean eta denona, gerren sasoian, lehen etzi dezagun beti hitza. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Peio Zabala adibidez. Edo euskaraz, apaltasun eta arrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Joan Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara nahia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julen Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako andereñoak. Etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan, denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinistu dezagun, euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure eztarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Ekin euskarari, eutzik ateari, gora korrika, gora euskara!